inorrez deitzen didate nani sasi artian iratzarritako zurde bat naiz. Tokiko memoria, euskalgintza eta kultura partekatuaren inguruan eziden pertsonaren ahotsa jaso du kazetariak. Euskal kazetaritzan erreferente bihurtu denaren barne munduan sakonduz. Garbine Ubedak Martxelo Otamendiren bizitza liburu bihurtu du, memoria eta bizipenak elkarren artean dantzan jarriz. Garbine Martxelo Otamendi handira jotzeko kazetaritza. Bai, hoxe izan da. Handira jo duen persona bat, eta batez ere kazetaritzan. Eta, ez dakit, Euskaldunon egunkariaren garaia mintzat hasieran, beste koska bagorago jo zuen persona, eta hori estimatzekoa da, eta txalotzekoa eraberian, eta kontatzekoa. Eta hoxe egin dugu hemen. Ez da erreza izango, Martxelo Otamendiri azpititulo bat jartzie, gauza asko agertzen dira liburuan. Euskal kazetaritzan erreferentea da, zalantza barik, bere baikortasuna, bere ausardia hori, arrotasuna ere, zeure hitzetan erabiltzen zuen hitz bata, nola deskribatu, nor den Martxelo Otamendi? Zuk esan dituzu hitz gako guztiak, oso persona ausarta, bat ere lotxik ez daukana, edo ez dakit lotxa dan, edo bat lotxik ez daukana, eta gauza bat sinisten duenean, beti aurre egingo duena, kosta ala kosta. Hori da, niretzat, Martxelo. Zelan dator ideia liburua egiteko, zelan jasotzen zu liburua egiteko enkargua da? Bai, hori da. Nei Amagoia Mujika etorri zitzaidan, Berriako zuzendaria, galdezka ea aleka bildumarako beste liburutxo bat egingo tenuken, eta gaiare beha jarri zian Martxelo Otamendirekin zerbait egitea. Martxelorekin bildu orduko biografia bat egitea pentsatu genuen. Ez genion buelta asko eman egia esan da, eta hor uztartu genitun bi gauzak. Biografia bat egitea eta Amagoiak hobestentzuna elkarrizketa bat egitea. Eta uztarketa hortatik jaio dau. Elkarrizketa liburu bat izango da, hitzaurre txiki bat, zeure berba batzuk, amaieran bebai, lagun eta lankide izandako batzuen eta pixudun jendearen begira da, Martxelori buruz bebai, eta atala ezberdinak, bost atal, gai ezberdinak, apurtxu bet Martxeloren nondik norakoak jakiteko irakurleak. Bai, batez ere bere bizitza profesionalari buruz jakiteko nondik norakoak dira, Batetik nondik noa sortu zitzaion euskal zaletasun hori, eta horregatik jo dugu nera bezarora. Eta gero, azkenian prentsari lotuta ikusi dugu Martxelo beti, baina hori baino lehen bizitza luzea izan zuen, batez ere euskara irakasle izan zen, eta ETB-en ere programak ere egin zituen, kolaborazioak ere egin zituen beste medioetan, eta hori danak nik ustet, hori danak uztartuz, eraman zutela Martxelo dan horretara, eta zuzendari horretara, ez da? Eta horien bidez heldu geha horreaino. Eta ja amaierakoa, nik esango nuke, beharrezkoa zala, dena ni izan gabe, bestek bera nola ikusi ote duten, txertatzea. Zuzendari lanetan, Euskaldunon egunkarian, gero berrian, Euskaldunon egunkariaren itxiera hori, ze gogorra izan zen bizitzeko, Garbine, ze gogorra izan zen, suposatzen dut, zeuretzat bai, gai atera, berarekin egon, berri irakurtzen dugunien urte asko pasatu dira, eta orain gogoet egiteko tartea ere badaukagu, eta analizi egiteko aukera, eskaintzen du liburuak bai, tartetxu hori, analizi hori egiteko. Bai, hain justu, nik uste gauza kolektibo bezala bizi izan gendula, ez da, egunkariaren itxiera, eta guen urtea pasata merezizun atzera begiratzea eta ikustea zer gelditu da guzti hortatik, eta gainera lehen personan kontatzea, ez da. Eta bai, oso gogorra izan da, batez ere torturari buruz hizketan hasten danean, eta kuriosoki neri gogorragoa zitzaidan berari baino.
berak ez du inongo arazorik hortaz hitz egiteko, oso asumituta dauka hori kaleratu inberdala, hitz egin inberdala, eta bar, ez? Baina esate izun niri, nahiko zaila egiten zitzaidan hortaz galdetzea, bai. Orain urteak pasata gainera konturatzen gara, ze garrantzitsua izan zen hori. Bai, dudarik gabe. Zetorren nulatuta pasatu ziren marra gorri guztiak be, bapurtxo bat geratzeko, bai, ezta? Bai, hori da. Eta hortaz berak oso hausnarketa interesgarria dauzkai, oso irakurketa zehatza egiten du, zergatik jo zuten Euskaldunon egunkariaren kontra, eta bar. Ez nuani kontatzea, ustete hobelitzakela, ez da liburuaren apologia iteagatik, baina uste dut hobelitzakela bere hitzetan irakurtzea, ze ustete oso hausnarketa polita dakarrela eta mereziduna irakurtzea. Atalak laburrek irakurterreza, liburue tita baten irakurtzen da, eta oso irakurterreza, orraztuta egongo da, Garbine zure lan apurtxo bat izan da, erakargarri egitea, ezta, irakurleari. Bai, eta moztea. Moztea beti da lana, eta kondensatzea, eta zuk esan dezuna, erreztasun hortailatzea ez uste gauzeik errexina danik. Seguraski motrolloa botatzea errexago da, ez da, baina helburuetako bat bazan hori, oso erraz irakurtzea, nekerik ez sortzea, eta konturatzerako amaitzea, hori izan. Bueno, Tolosan gaude, Tolosarra zeu, Tolosarra bera, Martxelo tamen dibatuko zaigu, elkarrezketara bere ala, hiruron arteko solasaldia izango da. Berro baten, Garbine, liburua idatzi eta gero, zer sentitzen da? Ze eskerron edo berarekin egon da, zer jaso duzu zeuk? Bezagit, zor txiki bat behar bada, berarekin eta nire buruarekin, bai, ze azkenean berak kontatzen duen hori guztia, nik ere bizi izan dut, aldez edo moldez, baina bizi izan dut, eta bera egunkarian sartu zaneako, ni banen bilen hor. Orduan izan da, alde batetik, harreman hori berritzea, eta beste batetik, gure bizitzari errepaso bat egitea, bueno, beste patxada batetik, ez? Zurrunbilotik atera, eta ze hor, bazabiltzanean, etzea kontuatzen zertan naizean, zer egin duzun, hainbat urtetan nundi nua ibilizean, eta atzera begiratzen dezunen hor ikusten duzu azkenean, Lizardi elkartean, gaupasako lagunekin zer edo zer jan, bezperan multikopistan ateratako fotokopiak eta prestatutako gauzak hartu, eta klasea ematera joaten nintzen. Eta oso ondo. Amagoia Mujikak berriako zuzendariak dio lanpostua utzi duela, Garbine, baina lanbidea ez. Ezen Martxelok, gai hor segitzen du, jotazu, eta batez ere irratian, da telebistan, da medioietan, idatzian ere bai. Zorionez, esango nuke, ez? Egun batetik bestea dena usteare. Bai, leko letu nun bihotzeko atake asko ematen dela erretiro hartu eta horrengo 2 astetan. Bada ez bada. Ni lehen hau eraukin un segitzea gauzak egiten, baina ondo aztorkit esplikatzea. Baina bai, ni brometan esaten dut, ez duen isildu auzitegi nazionalak, ez nago isilduko erretiroak. Bakit pretentsioso esan barra dela esate baina bai. Bada, liburuko apurtxu eritzen dugu, Garbinek eta biok, liburuko indargunea eta zure biografian be, indargunetako bat, eta batez be bestiok eta euskal kazetarizok eta euskal herritarrok, eskertu behar dugun gauza bat be bai, bada liburua, kazetaritzari maitasuna erakusteko testua be bai, zelan bizizun kazetaritza, Martxelo, kazetari zarela, zure izaerarekin, bat doala gainera, ezin dela bereizi, 24 orduz, kazetari? Bai, ni gaia errabotez sartu nintzen kazetaritzan, itzen sekula nola egina izan nuen gauzat, badago jendeak kazetatik bokazio okana kazetarizateko, beste bokazio batzu dauden bezala, baina gero denborarekin bai kontatu nintzen. Aukera handia ematen dizula, pixkan nire izaera kontutan hartuta aukera ematen dizula, batean da bestekin ibili, eta batean da bestea joan, eta gauza kantolatu, eta gauza berritu, eta bada lanbideat esparru zabal bat ematen duna gauza desberdin asko egiteko. Beste asko egongo dira, beste lanbide asko egongo dira, baina bat badator etorriteke bat nire izerarekin, baina errebotez sartu nintzen. Zer da honena? Zer izan da honena? Bueno, honena izan da lan talde jator batekin eta lan idea, oso erresa izan da niretzat zuzendari izatean eukelako, oso Garbine etzalako beste 60 piko lankideen euskalako,
eta gero etxeko beste departamentu batzukin ere bai ez. Baina politiana izan da, proiektu bat hartu, abiatuta zegoena, eta saiatu, denekin batera konsolidatzen eta salto bat ematen, ez jauzi bat edo ematen denborarekin, eta, bueno, egunkaria jaio zen zegoera txarrean, jaurlaritzaren boikotarekin, baina gero 24ean ja lortu zen akorde bat, horrek eman zigun aukera gauza gehiago egiteko, diru gehiago zetorren, beraz gauza gehiago egiteko. Eta saiatu, bueno, besteen pareko egunkari bat egiten, aztuta esan nahi dut, aztuta hizkuntza txiki baten eginela lanean, eta horrek izin gaitula baldintzatu zeukitzeko aspirazioak eta besteek dauzka egiten dituzten gauzak egiteko. Eta segurazki nire karria hori izan da. Konplexurik gabe, saiatu gaitzezen egunkari handi bat egiten. Bertan egonda, Garbine? Eta idatzita, kanpoan geratu zaralako. Apurtxuet esan dugu lehen egitura galdera erantzunen izango dela, Martxelorekin hizketaldia izan da, sortu da liburua, baina bertan egon zinen bebai, eta parte gara danok apurtxuet kontatkizunien momentu batzutan, ez da? Bai, hain justu politena nik uste liburu horrena hori dala. Martxelo bere bizitza kontatzen du, baina azkenean euskaltzale askoren bizitza idala kontatzen, eta bereziki euskaldunon egunkaritik gertu ibili ginen ona. Eta ez naiz kazetari ez bakarrikari, ari naiz, handirua jarri zutenena, irakurtzen zutenena, eta esango nuke euskaldun jende gehienarena, ze azkenean euskara maite izan dunak, hortxe eman du bere laguntza eta hor segitu du, ezta? Eta horregatik nik neu behintzat oso ondo pasa dut liburua idazten eta irakurtzen gerora. Nire bizitzaren parte bat ere badaolako eta nirea bezala beste askorena ere. Euskaraz ezberdina da mundua? Euskaraz bagabiltz begirada ezberdina da? Zentrua ezberdina da? Badago, esateko modu bat, esatutenak hizkuntza bakoitza laguntzen dizu munduari behiratzen modu desberdin batera, ez dut oso bat egin horrekin, badakit hori dela eta hori izan behar dela eta ondo golditzeko hori izan behar da. Gainera askotan esaten da euskarari bizia emateko hortan, argudiatzen da euskara galduko balitz munduari begiratzeko modu bat galduko litzake. Eta esaldi bat sekulan ondo ulertu ez dudana, edo ondo interpretatu ez dudana esaten dutenean, ez? Baina edo zein dela ere arrazoia. Hizkuntza daukagu, gure hizkuntza da, gure arbason gandik hartoko hizkuntza da, guk eskubide daukagu hizkuntza lantzeko, eta kazetaritza da hizkuntza lantzeko adarretako, beste adar asko dauden bezala. Nik hor hartu dut parte beste askorekin batera eta beste komunikarekin batera, eta erekin eta beste askorekin batera, sortu dugu ze batez, komunikabide... Baina euskaraz bagabiltz nik sentitzen dudalako, euskaraz ibilita lurraldea ezberdina izan daiteke, nora iristen garan, nortzuk diren euskaldunak, nortzuk izan daitezkeen hartzaileak eta fokuan non jarri. Euskarak definitzen gaitu. Gu zer balin bagara munduan dira euskaradunak. Eta horregatik gara euskalduna, eta horregatik gara ezagunak munduan zehar ez. Ni beti izatu prometan guri ezegu konbeni jakite euskara nundi datorren, baukalako euskararen jatorriak alako alo bat ez dakigu nundi datorren, eta beti izaten dute segide ezagula jakin gabe nundi datorren, kanpuan beste hori baloratzen dutelako, ez? Misterio hori egun hauetan ikusi dut Ikamonarritzen programa Londresen intzunatan, ere hango batek esaten zuen, bueno, izaki hizkuntza nundi datorren, eta baukalako errazi bauko batez. Eta bai, dudaik gabe hizkuntza markatzen gaitu, eta hizkuntzak egiten gaitu Euskal Herritar, eta Euskaldun, bereziki Euskaldun gaitu, eta guk horrei eutxi behar dugu, eta gainera aldarrekatu lau ezetara. Nik omen daukoten liburu Loimorenon diferente da, nahi ekarpen handik inizkitelako eta asko ikasetelako liburu horretaz, eta orduan gustako egiten partekatzea liburu hau. Liburu hontako protagonista nagusi Luna da, 13 urteko neska bat. Superdotatu da, baina zenbait gaixotasun dauzke hilkorrak, esateaterako buruko minbizioak, eta tratamendu asko baditunez ezin du egunerokotasun normal bat eraman, eta ospitalen bizi behar da. Bere bizitxaropena ez da ez oso altu psikologa bat etortzen zaio, pixkat bere eriotzeako mentalizatzea eta hola,
baina Lunagia nahiko barneratuta dauke zenbat gelditzen zaion edo, eta azkenen bera izango da igual psikologoi pixkat erakutsiko diona bizitzako beste ikuspuntu batzuk edo bizitza beste puntu batetik beste pentsamendu batzuk eukitzen lagunduko dio, eta uste dut oso interesgarri dela. Gainea liburu irakurtzen aizean einen, gutezea pertsonaie gehiago zautzen, gehiago ulertzen, eta azkenen konektatu ditezu beraiekin. Gainea Lunak irudimen handie dauke, eta gainea bere bentsatzeko modue beste umekiko oso ezberdine da. Horrek oso ume berezia ditu, eta baita irakurle bezala, zua izanen liburoi irakurtzen hausnarte dituzu gauza batzuk, igual aurretik pentsau ez dituzunak. Baita bizitzako lekzio asko erakuste dizkizula uste liburu honek, eta garrantzitsua dela irakurtzea. Ze igual denontza sinplean gauza bat konturatzea gero ospitalen daun norbaitentzat ze gauza garrantzitsua izan daiken. Eta nik asko disfrutabet liburu hau irakurtzen. Oso azkar irakurtzean liburua dela uste, eta esperoet irakurtzen bazuen nik bezain beste disfrutatzea. Profesionalki eusteko, da bai batak eta bai bestiek, apustua da, norbere apustua da, gauza batzuk kenduta dauz, rastuta esan duzue, Garbine gehiago hitz egin duzuelako liburuan agertzen dena baino, ez dakit galderaren bat egon den, Martxelok aukera izan duen beste leku batzuetara joateko lanera bebai, eta egunkarian eta berrian geratu da. Hori aukera bata, aukera pertsonal bata, proiektuan sinisten delako da? Bueno, nire eskaini zidatenean ETB-n egon. Eskaini zidatenean Egunkariako zuzendaritza hartzea, esanien 2 urtetarako hartuko nula. Ze orduan baneukan adin bate oso, zibilitan egon, gau eskolan, haikan, Udal Euskaltegian, ETB-n, Udal Euskaltegian berriro, ETB-n berriro. Eta neukan oso ipurdi muikorra ez. Eta esanien, 2 urterako, 2 urterako bakarrik. Eta gero 30 urte pasa ditut. Eta gustatu zitzaidelako asko lan egiten nahi nintzen. Izan un aukera, izan aukera beste eskaintza bat edo izan ditut eskaintza batzuk. Baina ez gure lanbideko, aparte. Baina ez garbi esaten nuen, ez eskarrik asko oso gustora nago. Ni gaina esaten dut, ni naizela bakarra Egunkarian eta berrian bere harturan gustora zeona. Beste guztik, bultzatu behar zira, izango zara kulturako arduraduna, izango zara editore, izango zara zuzendari orde, izango zara zakizar, eta ez ni nahi hau idatzi, ez dute kazetarien gestio gintzan ibili, hor porrak antolatu behar dira, bajak antolatu behar dira, beste gauza askoen behar dira, atatzen da Egunkari bat, baina hemen bezala, atatzen programa, baina gero jente asko dago, eta zaila asko do delanean. Eta nizatun beti prometan esaten nuen, ni nintzela bakarra bere arduran gustora zen. Ni oso gustora naiz zuzendari jardun da. Eta disimulatu gabe, gaina disimulatu gabe esaten. Nik esango nuke autua bat dala, euskara zaitzea, eta behar bada kazetaritzan zorionez egunkaria eta beste medio asko izan dira, bai herrialdizkarik, telebistak denatatik, eta hor, disimuluan pasaliteke, baina galdetu sortzailei, ez ote dan benetan euskaraz aritzea, zama ez dizut esango, baina bai baldintza bat, eta euskaraz sortuta, aberaztu, nek ezingo zehala, ez da, hori dola da, eta hori esan beharra dago. Eta azpimarratu eraberian, euskaraz sortzen nahi dien guzti horiek, zen olako alegin hain behar izaten duten besten aldean. Hauetan liburu bat atera du lanarteak, ez? Bai. Eta jasotzen du hainbat kulturgileen gora berak esan ez, nola hilaren bukaerara iristeako zain asko. Lekukotasun bat jasota horren dela gutxi liburu baten. Apurtxuet biografiatik Tolosan gaude, eta Tolosako zeuen gaztaroko giro hori, eta nola gaztiok momentu baten egiten duzuen apustua hizkuntzarekiko eta irakasten ibiltzeko bai, hizkuntza hortik gero edabideetara pasatuko zara. Biografiatik apurtxu hori esango dugu, gero profesionalagoa dalako liburua eta profesionalki egin zenuen lan azpimarratzen dalako. Baina nonguedan bakoitza nonguedan izaten da, ez da? Guk eskolapiotan ikasten genuen, eta erderaz ikasten genuen. Orduan, guk ez genuen Garaiz harrapatu ikastolaren sorrera, gero gure arreba esatrako 6 urte gazteago dena harrek harrapatu zunez. Guk izan harrapatu, guk erderaz egiten genuen, eta joaten ginen, eta gero gure artean euskalduna izan dela erderaz egiten genuen. Eta, bantu baten, liburuan kontatzen dut, nola lankide batek atentzio eman zigun, lankide euskaldun batek atentzio eman zigun gaztelera zari ginen,
Euskaldunei izan zigun lotxik ematen gure artean gaztelera zaritzea, eta horrek piztu zidan bombila, eta esan nuen kitxo, eta berriro gertatuko, ziatu berriro zenko, eta euskara ziten nuen, baina hasi nintzen ja euskara horrazten, eta gero hasi nintzen ja klaseak ematen, da hori ez. Baina, bueno, lankidarrek hori esan ez baligu, zeuraski geroago erengo enun, bazetorrelako hori ez, hori bazetorrelako. Baina nabarmen izan zen, erekin batera ikasten izienak batzuk joan ziren Madridea, Zaragoza eta hori, eta zeukaten ekate taldeak, Euskal Kultur taldeak, unibertsitate erdaldunetan, hemen japaten unibertsitatetik etzion. Zeur, eute jezion Donostin pribatua, gero zeuden opusak zeukan ingenieritza, eta Bilbon ingenieritzare bazion publikoa, eta askoz gehiago etzion. Urte gutxi pasatu direlako, baina urte asko pasatu dira, eta zelan irauli da, esate baterako herri oso euskalduna da Tolosa, gaur egun, eta zelan aldatu dantana, diktadura baten azken urtiek direlako, zuen irakasle urtiek eta, gero edabide baten, eta beren sorrerako urte horietan, eta zaude, eta gero esan duguna, 93an ja, euskaldunon egunkarian, zuzendari, 30 urte, Bai. 2023 arte. Bai, hala da. Hizkuntzaren aldeko jarrera hori bazetorren Tolosa, beste herrialde eta herri askotan bezala, azkeneko kale neurketan uste, ehuneko 50tik gorako erabilera ematen dula Tolosan, ez bera Tolosan azten nahi da hori. Bueno, eta gero unkariarena, aukera bat izan nuen, izan dut lehen hori, ipurtean boikorra neukan, eta aukera ura eman ez baliate, nintzak, diziete berako sarbide eman ziaten, ez? Eta beren kasuan Kikea Monarrezi Tolosarrari eskaini zioten, niri gero eskaini zioten lana, baina Kikek izan zuen ez txula hartuko, eta gero nire izela mantzunez. Segurazki hori gertatu ez balitz, nik zeituko nuen askotan euskaltegian subjuntiboak eta subordinadak esplikatzen. 80ko urten hasieran Boni Neisonek argitaratu zuen ipuin bilduma bat, Xilo izenekoa, eta beste batzuk ikaragarri famatu zituzten, Carver, Wolf eta beste batzuk, eta hau atzerago geratu zen, baina iruditzen zait maila bereko liburu bat, ikaragarria. Errealismo, dirty realismo deitu zuten hartan, iruditzen zait liburu bat irakurri behar dena. Galdera hau luzatu zitzaidanean, zalantza egin nun, izan ditut esku artean idazketa lantzeko liburuak, izan ditut esku artean literatura lantzea albidetzen duten nobelak, eta izan ditut esku artean hainbat saiakera. Azkenean hau aukeratu dut, Txikiaren handitasuna literaturan, Mariasun Landaren zenbait hitzaldi eta artikuloren bilduma bada, non literaturari buruz hausnartzen duen, eta bereziki haur eta gazte literaturari buruz ere bai, eta nik usten dut leiho asko zabaltzen dituela hausnarrerako, gaur egungo gure literaturaz, gaur egungo gure literatura sistemaz, eta behar bada bereziki etorkizunean izan nahi dugun horretaz. Zerbaitek bizitzari heltzen banau, hori heriotzaren enigma, edo heriotzaren etengabeko mehatxue da, ez? Eta liburu hontan bizi-bizi dago, lerrorik lerro, horririk horri, heriotzaren mehatxu hori, narrazailearen emazteari topatu baitiote pronostiko txarreko minbizi bat. Sekuleko liburutzarra da, aberatsa, ze referentziz beteta dago, eta mir garaien irakurri nun, deskantxoatan, eta mir gaudenen badiruti bizitza paralelo baten gaudela, eta bizitzari heltzen ere lagundu ninduen. Egun batez, ospitaletako parkinean sartu eta ikusirik goizegi zela kontsultara joateko, autoan geratu ginen, bi handitzaldera begira. Xabier Leteren mendi magikora. 2003, 83 eta 2023, esan dugulako, 30 urte horietan, 2003ko, xokori guk herritar moduan, kazetari moduan, euskal kazetari moduan bizi izan genuena, baina zuek zeuen azalien. Zer izan zen hori, eta horren beste urtetara, Martxelo batez bezeuk zeu sardiarekin egin zenion aurre horri. Hori banera matzan ja ordurako 10 urte egunkaria zuzentzen, gure egunkari horretan tortura salaketa askoren berri eman nuen, eman genuen eta arrandu genuen. Eta torturatu elkarzetak egin girizkien, da dituei, eta bazen gure lerroetako bat, lerroskoetako bat.
Eta ja aurreko momentuan, 5 egunetan nintzen atxilotuta, 3 egun torturatuta, aurreko tortura kasi zirenean, nire buruari esan nion, ez dakit nola trakoan ezen hemendik, baina hemendik atzatzen ezenean kontatu ditut. Nik ez nekien zein gehiago zion atxilotuta, eta zein gehiago zion torturatuta, baina ni hauek kontatu ditut. 5 egun hori pasata gero epailaren gara eman gintuzten, epailak erakizun nik kartzelan sartza, baina atatzeko aukera izango nula nire zenideko 30.000 euro ordainduta, eta kartzela eraman gintuztenean, gutako batzuk jarri gintuzten elkarrekin, ez? Eta orduan, bestek bazekiten ni eta beste batzuk bagindua zela zera kalera, eta nuzan nizio kontatu zein dizueten, kaleatera bezain pronto kontatzen hasiko nahi, kontatzen hasiko goea edo hori ez. Eta suerte izan genuen, gaueko batzitan atan nintzen, Julito Ibarra zion editore ETV bateko albistegia pasata zion, ETV-ko albistegian Teleberrin Julito Ibarra zion, lana elkarrekin nintzen geunden, biak, elkarrekin gainera, talde berean. Eta badakit Julito ibili zela albistegia luzatzen, aukera ematen zuen ni atatzen nintzenean zuzenean sartzeko. ETV-k unitate muikor bat bidalizun orduan Alkalako kartzela irtera. Eta orduan egokitu zen, albistegia bukatu baino lehenago pixka luzatuta sartu nintzela, ez? Eta sartu nintzen zuzenean, eta zuzenean salatu nituen torturak, jente askok izan zidan, neharrez jarri gaituzu etxean, olako... Baina ze adierazpen, ikusi genuen okbe bai, zuzenien, segurazki bat ezkenuelako itxaroten, eta bi, bueno, kontatzezu zeupe bai, nola pentsatu, hain urruti, iritsiko zala hori dana, ezkenuenien sinisten gertatu dana, eta itxieraren arrazoiak eta bar, eta atera zinenien eta hori esan, iruditzen zait izan zela bai pizgarri hori, danon min hori, danon amorru hori, bueno, gero etorri izan olatua bai, ez da? Aurretik gainera, 1998an egineko atxilotu zituzten eta egineko zituzten torturatu. Gero kartzelan sartu zituzten eta zigortu zituzten kartzela zigorrekin, baina torturatu ez. Han Polizia Nazionala izan zen, hemen goara zen. Eta ni Madridan nindera matela, pentsatu behar naute torturatuko. Egineko zituzten torturatu 5 urte lehenago, guz gaituzten torturatuko. Eta torturatzen hasi zenean, kontatu egingo dut. Gero kartzatzen gainera niregan fokalizatu zirela tortura narrazio, beste auzikideak edo ez zuten horren beste landu edo ez zuten horren beste proiezio izan, da zurazki nik zuzendarian nintzelako eta horrek sortu zelako Europan sekulako eskandaloa 2003 urtean Europako Batasunako kide bat estatuan torturatzea egunkari bateko estafeko edo zuzendaritzako kideak. Bueno, baina horrek aldatu zuen guztia. Martxelonik ulertzen dudalako, eta ez zegoen azalien jarrita, eta ezin da jarri norbera zuen azalien, baina agian isiltzen zaralako. Nik bai ulertu nituen bestiek. Nik uste dut gainera... Isilik egonda, baina horrek aldatu zuen guztia. Estauak kalkulatu zula, niz salatuko nitula. Eta uste dut gainera, hain nintzela estatuaren helburuarekin bat eginda. Segure kasuan, nahi zuten eskarmentu bat eman. Eta horren saltzuten, itxiko dugu, jendeak asko maite duen gauza, euskaldununkaria. Atxilotuko ditugu zuzendaritzako kideak jakinda zirelaetakoak, eta gutxiago oraindiketako zuzendaritzako kideak. Eta bakarren bat sueltu utziko dugu, kontatu bezala. Eta beldur hori, euskera zaritzeagatik gau gertatuko zaizue, edo sindikatu jau gertatuko zaizu, edo eskola jau gertatuko zaizu, edo euskera zaitzeagatik. Nuzte gainera bazeon giro politiko bat orduan Euskal Herrian Ibarretxe plana bazegoen, Ezkerra Abertzalea, ELA, LAB, zapazoden ja jarrera sendo autodeterminazioaren alde, nuzte estauak erabili nitula susto bat emateko, eta susto hori erabat betetzeko, behar zen bakarren bat tortura kontatuko zituen. Orduan, askotan pensatu izan dut, ni torturak kontatu behar nituen, eta salatu behar nituen, dudarik gabe. Baina ez ote zegoen estatuaren planen barruan, bakarren batzu libre ustea, tortura konta ditzaten, adieraziz bezala, ez kapazak ja, edo zinekin ozer gauzaiteko. Hauekin ere bai. Eta gu ginen, euskarazko unkari bat, gure eragin gaitasuna
Euskal Herriko politika edo Espainiako politika aldatzeko oso txikia zen ez. Utsa ez esatatik. Orduan askotan pensatu dut, nire kontakizuna estatuaren planetan barruan zegoela. Ata zaitez eta kontazazu. Yolanda Larreategi da, euskaraz eta euskararentzako bizi nahi daben emakume, ama, irakasle eta idazle markinar bat. Bueno, erromantizismorik bakoa dala esango neuke, sistatzailea, txaste egiten daben horietakoa. Agian jendearen aurrean bai, baina barruan egiten daben oihartzuna ezabatzean ekezagoa izango da. Nire lehen irakurleak bi dira eta neure seme-alabak dira. Nik idazten dodan dana irakurten dabe eurek lehengo. Zaldi tristeena da esan barik gelditu jatasanak. Estarrian korapilatuta gelditu jataz. Zaldi gozoena da begiradan eta eskuetan edo azalean daukadana. Zainketa berezirik behar ez daben landare bat, izango nintzateke, zintxabedarra seguruena. Baina batzuetan kardolori izaten be badakit, arantzatzu eta mingotxa. Dezioak bosgoran esaten badira, ez omen dira konplitzen da, neuretzako gordeko dut, barruan eukiko dut. Eta egunkari bat itxi, gero etorri zen epaiketa guztia be bai, diru kontuak eta zirela eta bar, baina beste egunkari bat sortzen da. Garbine, zuek nola bizi izan zenuten be bai, zeuen lankideek, lagunek, hori guztia, eta egunetara sortzen da beste egunkari bat be bai. Urrengo egunen eta Tolosako, baliabideak aprobetxatuz. Nik aitortu behar dut, garai hartan argian neola, ez neon Euskaldunon egunkarian, baina horrek erakusten du gure lankiden maila azkenian, eta ze garbi edukidun jendeak hemen, edo zer gertatuta ere egunkaria aterako zela. Eta beste jende askoren ametsak bizirik iraungo zula, kostala kosta, hori da, txalotzekoa, eta liburuan kontatzekoa, hain justu. Lankideak ez zine joan etxeran eharritea. Ni izan nintzen azken ateatzen gure instalazioetatik. Iñaki Uria eta horiek gero jakin nuen Iñaki Uria eta Elena Botazila. Eta ni ateatzeako, ja batzar bat bazion, langileen batzar bat bazion, eta batzarran erdiak izan zuen agiprop, gari baten esaten zen agitazio eta propagandengo dugu, eta beste erdik egunkaria atatako dugu gaur bertan. Adierazteko auziteen nazionalari, beha ez dela inor erabakitzeko ukulko euskazko egunkariatuko dugun, edo ez. Joan nintzenean epailaren aurrean, bosgarren unean deklaratzea, Garbine izan du bezala, Tolosan bazion guk eta Tolosako euskaltzale sortutako egunkari bat. Eta gogoratzen naiz epailak galdetu zela, zer da egunero? Beak orduako bazekin, Tolosan azkeneko 4 egunetan, ateatzela egunkari bat, euskarazko egunkari bat, pasazena lokalizatetik, momentu baten, atxalde baten nazionalizatez. Ze gainera hola intzuten, joan ziren gure lankide Tolosa eta horrezen, da inbaditu zuten relazioa, eta ez zuten. Altxamendik, gaur bertan inberdeu egunkari nazional bat. Nik ez dekin, eiten ezen, guk ere zukan B planik, guk ez zen espero itxiera, beraz ez genukan B eta C planik. Eta nahi epailak galdetu zidanean, zertzen egunero esan nion, egunero egunkari lokal bat, 8 horrealdekoa, Tolosako albiste bakarri lantzen dituna. Baina bera bazegin ordurako, ja 4 egunetan, 4 egunetan, pasebiltzala, ja egunkari nazional bat egiten, eta lokala zena nazional bihurtu zela. Baina nik zeitzen nun pensatzen, lokala zela, ez genukelako B planik. Gero jakin nun, kartzelatik atera nintzenean, eman ziatelako ale bat, gero jakin nun, zein zuten, baina nik, paiak izaki, pensatuko zuen adarra jotzen nahi nintzaiola, baina nik benetan esan nion, egunkari lokal bat zela, egunkari lokal izan dautzin nulako, atxilotu nu bezperan. Hor sortu zen, suposatzen dut, zeuen artien, eta lankideen artien, etraten gabiltzena miresmen hori, alkarrekiko, eta maitasun hori, segurazki urtietan apurtu ezin dana, ez erekin, eta analista dalako, Martxelo, analiziak egiten momentu baten,
Euskarari dagokionez, Katalunia baikortasunetik, hori galdetu nahi dizut, Garbine, baikortasuna, azpimarratzen duzulako Martxeloren baikortasuna, baina esaten duzu bai, batzutan momentu zailenak izan behar direla giltzarri edo inflexio puntu aldatzeko gauzak. 2025 honetan, ultraeskuinaren mamu hori gainien daukaguna, zelan ikustezu, etorkizune, baikortasun horrekin begiratu alda? Munduari? Bizitza bazpare baikorra esan behar da. Bazpare, gero gauzak etorriko dira, eta etorriko dira gaitzak, eta etorriko dira desgraziak ez, baina uste hobea harrapatzea baikor izan da. Gero izan zaitezke baikor itxua edo baikor kritikoa, ni naiz baikor kritikoa. Hizkuntzaren egoeran esadako, baikorra naiz, uste dulako azkeneko 60 urte hauetan sekulako horrerapak egin ditugula gure tamainako inongo hizkuntzak munduan inezuna. Nik esaten dut, estaturik gabeko hizkuntzatan, katalanen ondoren, gugea munduan eskaintza hundina dukana. Munduan badaude gu baino hiztun gehiago dauzkaten hizkuntzak, estatu hizkuntzak ez direnak. Gu baino hiztun gehiago, baina ez dauzkate gu dauzkaten balidea, ez daukate hau. Ez daukate TV, ez daukate argia, ez daukate berria, ez daukate unibertsitatea, ez daukate kimika fakultatea eta euskera, ez daukate aurrezik kutxa batea joaten zela eta zaituzte atenditzen. Batzutan hobeto esatzonak horra, zaituzte atenditzen bertako hizkuntzan, hori Hego Amerikan badaude hizkuntzak gu baino hiztun gehiagokin, Afrikan badaude, baina ez daukate gu daukagun eskaintza, gu daukagun hori ez. Beraz, kualitatiboki, eta aitortu behar dela, eta arrotasunez aitortu behar dugula, sekulako errapenak ditugula herri honetan, herritarren ekimenez eta baita ere instituzio batzuen laguntzarekin, babesarekin, unibertsitatearen kasoa esaterako. Baina gero, kuantitatiboki, mantxo gabiltzela, eta daukagula kronifikatzeko arriskua. Orain dau liburu bat, esnatu alail Jorre Basok eta Gari Goikotxakin dutena liburu bikaina. Horrealde guzti dira bikainak, soziolinguistikaneko ikuspeitik, eta hori bisatzen digute ze arriskua daukagun, eta ze badaukagula, nibazkit urte batzuk esaten, kronifikatzeko arriskua daukagula, gelditzeko beti 1,45, 1,20, segun hizkuntz politikako arduraduna ze humorekin jakitzen den, izango gea 800.000, izango gara 1.000.000 bat, baina arazor daukaguna da, hiztun kopurua handi badukagula euskaraz dakina. Baina dakigunok, kualitatiboki, sekulako tresnak dauzkagu, gainbera zijoana, zanete frankismoaren aurretik, espalditik. Eta frankismoak rematatu nahi zuen hizkuntza bat gainbera zijoan, 60. urtetik aurrera hartu zuen abia da, 80tik aurre handiagoa, eta, hemen Lizardi elkartean gaude, Lizardi daukagu hor, irudia daukagu hor goran, Lizardinen ametsa eta beste Euskaltzale askoren ametsa betetzea tokatu zaigu, egin dugu, eta iten ari gara. Baina kronifikatzeko arrisku bat daukagu. Beraz optimista naiz, daukagulako sekulakoak inditugulako, askoren arten, baina optimista kritikoa naiz. Irupen haukate, sartu bertzaioela beste abiada bat formula buruz itxazu galdetu, baina beste abiada sartu bertzaiolako autori. Irakurleak aurkituko du, bat formulari buruzko kontuak bebai. Lizarde aipatuta, dinot, 20. mende hasierako pizkundu hori, gerrak bertan bera utzi zuena. Bestelako kontuak bizitzen ditugu guk, Garbin eta bestelakoak etorriko dira bebai. Izango da kate begi, Martxelo eta Mendi, gure historia honetan, gure Euskaldunen historia honetan? Izan bedi. Nik esango nuke, kate begi izateko sortu deula liburu hori, ez? Eta atzeti datozen gazte horiek ere, jakin dezaten, hemen ze gertatu den, eta ze nolako lekuko hartzen ari diren, ze hartu beharko dute, eta Martxelok esan dunagatik, ez kronifikatzeko eta aurrea egin behar dugulako. Eta ni naiz bea bezain optimista, ezkorra naiz normalki, baina eraberean uste dut hortik heldu behar zaiola, badauzkagula baliabidek eta badaukagula bidea, eta bultzada hori emateko gaudela hemen, eta hortarako daula liburua ere. Testu inguru historiko gogor batean, biziden emakume austriar baten ahotsa jarraitzen du eleberriak, haurtzarotik heldutasunera. Idoia Santamariarena da itzulpena.
Hausnarketak zein iritzi argiak proposatzen ditu egileak saiakera mamitsu honetan, esperientziaz eta bibliografia zabalaz lagunduta. Zurtz hitza gorputzean kolatu zaiola dio narratzaileak, eta hitz hori daramaten esaldien bilduma egingo duela, eta bakoitza istorio baten izenburua izango dela. Ea zer atera zaion. Lehen pertsonaren apologia egin nahiko nuke. Kazetaritza liburu bat egin dut, baina kazetaritzan ez dago bat ere modan lehen pertsonan idaztea. Eta nik hoxe aldarrikatu nahi dut, pixka bat lehen pertsonaren indarra, eta nolabait esan da kazetaritzaren eta literaturaren arteko hurbilpen bat. Lehen pertsona horrek gauza asko kontatzen dizkigulako historiaz eta gure gertaerez. Eta oso modu ederra dalako, beti gora kontatzeko eta txikitasunari ere begiratzeko eta detailei ere erreparatzeko. Beraz, hoxe, biografiari eta lehen pertsonari apologia nire partetik.